galderak baditugula, baina baliatuko gara gero kafean ba, bizi dugun guztiaz batarte hartzeko eta lotzeko eta prue josteko, eta gero etekin gehiago ateako dugu, eta gero ere kafea ere labur geldituko zaigu, orduan bazkal orduan, geldituko gara beste egun baten, ikusiko dugu. Oraingo honetan Amaiak eskainiko digu bere hitzaldia, Amaia Alberdi Ruiz de Alegria, bera ingenieria da formazioz, derrigorrezko ni biologoa naiz. Ez que hau, nik uste gehi hautan esan behar dugula. Ze, emate muga bat dela eta nik ez du muga bat bezala bizitzen. Ni batzutan bai. Bai. Bueno, batzik ingo gubiok, ze hau aukera moduan bizi behar dugu. Derrigorrezko bigarren hezkuntzan aritutako irakaslea, baina inoiz ez diogu izten besta ere, ez dakigu bizitzak nora eramango gaituen, orduan ba hori ere bada. Gaur egun UESiko irakasle eta ikerlaria... Gaur egun UESiko irakasle eta ikerlaria da Mondragon Unibertsitatean. Azken urteotan, lehen eta aurre hezkuntzako graduetan unibertsitateko irakaslea eta ikerlaria izateaz gain, doktore tesia egiten dabil irakasleon erantzunkidetasun eta konpromiso sozialaren ulerkeren bueltan. Horretaz gain, kulturarteko hezkuntza, hezkidetza eta pedagogia ekofeministak ditu ikergai, eta mugimendu feministako kidea bada eta hau eukidea ere. Beraz, beste bihotzalai bat eta bere proposamena entzungo dugu. Nahi duzunean, efe bost. Bai, esan, mesedez. Denboran kudeaketan oso txarra naiz. Beti izan du naiz, eta nire irakasle ikasleek sufretzen dute. Zora garri, ezkerrik asko, bazpare telefonuare karriet autogestionatzeko. Nik, bueno, lehenik eta behin, ezkerrik asko, ueui, ezkerrik asko. Etorri berri naiz Uruguaitik, doktore tesian egonaldia indet bertan, eta neon kotxe destartalatu batian Argentina barrena sartzen, eta derrepente justu koberturanekan azkenengo momentu batian, pun! Eta nik egun, ai ama, baietzakin erantzun berdet, hau ezin dut galdu. Osa, ezin dut galdu. Eta lagunekin joan, bueno, nien nintzen laugarren laguna, eta atzein gendun gasolindegira batea joteko nik erantzun alizateko korregua. Baietz etorren nahi nula. izugarrizko ilusio egiten beneotiak, eta nago oso urduri. Orokorrian urduri bizi naiz, gaur nago bereziki. Nola hasi, bueno, izen burua kontatzen nahi nitzanean ere lagunik onena, esan zian atzo, beak inpermitu izkit, papelak. Amaia ez da ulertzen, desan, bueno, eskerrik asko. Esan duen, bueno, badet. Esan duen, bueno, ba, zio zingo dugu. Eta gero beste kontu bat, netzako oso garrantzitsua, norak ekarri du liburu bat, nik ekarri dut beste bat. Eta gauza asko errepikatzen goia. Oentxe nora entzun dut, Uruguaien esate zioen bihotzak iteizula resonar. Osa, taupadak elkarrekin bezala, eta ikusiko dugu. Ondo. Orduan, laur igual, bueno, nik aurkezpen bat ekarrien, nire denboraren kudeak eta txarra dela eta ez hau zegea, eta laguntzet. Pixkat mugatzen, onta. Bueno, hiru ardatzetan edo ibiliko naiz dantzan, lehenengoa da adiera eta adierazleak, eta norak aipatu duen lexikoen kontuakin dabil, hizkuntzak nola egiten gaitun, nola subjetibotasunak eragitzen ditun, eta subjetibotasunak gure praktika pedagogikoan eragiteu egunerokoan. Eta gero hor, baitare, 11. kapitulua. Gero, bigarrena, igual, tesitik ekarrita labur-labur, guztertan agian ikertzen, erantzunkidetasun eta konpromiso soziala zer nola ulertze deun. Ta zerren arabera erabaki deun zer dan irakasle batek duen konpromiso soziala. Ze, galdetu izan deunetan, galdetu dieu unibertsitateko irakaslei, galdetu dieu
LH-ko laugarrengo mailako ikaslei eta galdetu dieu eskolan jardunean dabiltzan irakaslei. Ta erantzuna beti da, puf, haundila! Ta ez zu, bale, kompromiso soziala haundila dakau. Zeintzu dian jabardurak orbarruan. Eta hirugarrena lokatzetan gaude. Honeko eta txarreako. Hemen ekartzaituten gauza gehien-gehienak, estia neriak, edo neriak bakarrik, horratik kontrabandista bezala kokatzen nire burua, nik ite batei irakurri eta beste batei esan. Ta hor zaude. Batzutan hor gorputza zu jartzezu, batzuk zukin dezu bestezu, inundik inoare. Eta gorko proposamena dago, taldian hausnartutako amaika kontutako meringainian, zorionez, jo baitare lehen honorak egarri duen falaziek harreko ez baita izpide, eta zorionez baitare, ba, amaika bidelagunek auspotzeu ebidia. Zer bestela, zozeka eskiditen egia, fasistak izango bineke. Eta ez gaur, zuedanan ekarpenak izugarri ongietorraiak izango bineke. Izugarri, ze gora kontrabandoa. Banaka ez da egiten ezer, zorionez eta zoritxarrez, badagarraia konturatzeko, BBVA sujeto neoliberalak pentsatzeu baietz, Blanco Burgues baron adulto, baspare, ez. Beti sostengatzen gara gaituzte eta zorionez. Orduan, kontrabandoan jarraituko dugu, hemen proposamenak dia, galderak dia, ez dakit erantzunik badao, ez dakit egon beharko leuken, ez dakit, egia esan, bai hemen gatoz, atrebentzi osoz. Orduan, hau dana pentsatzeko, taldian, 8.500 galderan gainean aitu ginean, zein da eskolaren eta hezkuntzaren funtzioa, adituak irakurtzen ditun, eta gumetzen bale baino zein izan beharko luke, gero hezkuntza legean bueltan agertzen zanean, hezkuntza zerbitzu publiko bat da, eta metzatzen genuen, zerbitzu? Zerbitzu ez da merkantzia? Zerbitzu publiko edo ongizate komuna, zein izan beharko luke? Eta ez hori bakarrik, zerbitzu publiko lehen aldiz, agertzea Espainiako hezkuntza lege batean, eta handik hartuta dago. Eta guk gurean nahi dugu ekarri zerbitzu publiko. Ze ez da ala, munduan zehar hezkuntza lege guztitan ez da hezkuntza zerbitzu publiko bezalako katzen. Ze zerbitzu bat iten dezu jaso, ongizate komuna balin bada itea danen artean eraiki. Eta oso gauza ezberdina. Zein orain eta zein etorkizunetarako ezten dugu, badagoain Uruguaien asko irakurtzean pedagoga bat, Argentinarra da bea, Reina Reyes, ikuste, hola, izena du, eta beak ez dezun, ze Argentinan kokatze zan, ageo Argentina, ez dakit, bueno, nik ez dut ulertzen, ez dakit norbaitek ulertzen, bat ulertzen honi hau, mesia zazaldu. Beak kokatzezun hori, bale, eskola gaude, baina pentsatu aldeu elkarrekin kolektibokin noiz baite zetorkizunetako nahi deunezi. Eta eusten garan gu irakasleok ere. Eta gero, ta hori nundik gorpuzte dugu, eta noren meseetan gorpuzte dugu, eta nork erabakitzen du, ze gorputza gelan gu jartze dugu. Eta hor dun, zeatik ekartzen ditun galdera hauek, ze galdera hauei ematei egun erantzunan arabera konprometituko geha. Ze konprometituta irakasle, nik uste gehienak daude gaude, kontua da zerrekin. Horren betzen, bueno, ba, igual galdera hauen inguruan inmerko dugu itzein. Ta nahi liburuaz gain musikak, bueno, bandasonora badakat buruanik demora guztian, eta demora guztian egon, ai, mila aldera, eta nino, bueno, venga, karrengoet. Erantzunan note da, ez dakigu, baldao, akaso ez. Eta Adriana Puigros, da beste pedago argentinar bat, 80 urte azka, oraindik idazteu, milei aurreitan nahi zaion, senyora Zoragarrioitako bat da, eta beak esateu, erantzuna ez dago, eta beti bere lan guztiak 1984 bukatzeitu, oraindik. Eta itet, bale, oraindik. Eta hori izan daiteke esperantzaren pedagogia. Ez dago, bale, oraindik. Ez dut zuen, bueno, aukera batzuk irzabalte izkizu.
Zeatikan hau, batez ere, bai, irakasleok mundua ulertu, begiratu eta bertan parte hartzeko eta munduan zabaltzeko begiradak partekatzen ditugu ikasleekin. Gure irakasgaietatik, oraintxe esan duzun bezala, guk munduan eoten, munduan nundik begiratu, bizi, parte hartzen, erakuste dugu, nahi edo nahi gabe, hori neutraltasuna ez da existitzen? Orduan bai, ni neutral gezurra. Ba, seguru nahi izango zea, BBV batik gertu gozen, neutraletzea inundik inoare. Eta, karo, galdera guztia metzatu behar ditugu komuna, komunean eta komunaren zat, eraikitzen, nolak esan duen bezala, 49. orrialdea, ez da izan batalizia gurrieten. Eta, batez ere, eraiki nahi balin badeu, justizia soziala ardatz izan da, komun hori, komunaren zat eta komunarekin, danak elkarrekin hitz egiten hasi behar dugu. Eta, algoritmoei etzai hori gustatzen, baina desberdin pentsatzen dugunan artian, elkarrekin pentsatzen hasi behar dure bai. Dialogoan, problematizatzen. Ze komuna ez da eraikitzen, komunean ez pagaude. Desberdin pentsatze dugunak ere. Gero beste kontua da, ez gertatzia, ba, nire bazkai, familiko bazkaietan gertatzean bezala, ba, bueno, ba, komunean jartzen, ba, ez gehiago, zo eraikitzaileak izaten normalian, alberditarrok, baina, bueno, jendia bada, orduan horra jautzi, oraindik, venga, horra. Eta... Batez ere, ez da estuin behar norberak bakarrik. Hori gezurra da, norberak bakarrik estu izan esaten, eno esaten gendun bezala. Eta norbera nahi gustatzen zain nobody erabiltze honean bell hooksez. Ze gorputza burua dana bat bezala hartzeu. Ze, eta hemen gertatzea minen kolektibizazioa. Gu gure gorputzetan sentitzen duen minak, beste gorputzetan sentitzen zen minan berbera danea, konturatzegea erantzun individualak ezin dizkio gula eman arazo kolektiboei. Eta hori feminismoa da argi eta garbi. Nahi ipurdi ikutze balin bai, zuri, ba igual mobidan eria ez da, igual da patriarkatua. Edo eskoletako patio guztitan, baloi bat balin bada bilbueltaka, batian bestien bai, kasualidadia ez, patriarkatua, ba berdin. Eta hemen nike ekartzen nuen teaching community-a Pedagogy of Hope, eta baitare, Amaia Palauzain nahi nionin, deia, itzultzeko euskerara mesedez. Zora garri. Zeatik, nik irakurri nun, teaching to transgress, aurrena inglesez. Gero irakurri nun, gazteleraz. Ta guain irakurriet euskeraz. Eta, desberdina da. Ta, euskaraz gauz eta izendatzeko modu batzuk plazaratzea, begiratzeko modu batzuk plazaratzea, eta mendikan igual, bigarrengo puntua, adiera eta adierazleek dakaen garrantzia. Erantzunkizuna, erantzunkidetasuna, konpromisua adierazleen erabileraren gorakada gertatzen ari da. Eta badakigu hitzak baitu iten dituztela. Batez ere, petxamendu... ez da gindola esan, hegemonikoak. Orduan, zenbat aldiz entzun dugu, kompromiso. Gazteleraz esango etze, iruditzen zaitzea gehiago mateula. Kompromiso. Zenbat aldiz entzun dugu, responsabilida. Gure eskuntza, EAEko eskuntza lege berrian, irakurriet gaztelerazkoa eta euskerazkoa. Vale. Kompromiso eta responsabilidad erabiltzen dira euskeraz eta gazteleraz kopuru ezberdinetan. Batzutan sinonimoa dira beste batzutan ez. Batzutan erantzunkidetasuna ateatzea korresponsabilidad bezala beste batzutan ez, eta nire bentzatzen, eta zein da guria? Zein da oidatzita eta zein da itzulpena? Ez dakitu hain diko ondo. Bazkat susmatzuk uki itzazket, baina, bueno. Zeatikan, eta norak, bat, itet hor, resueno. Narratibek hizkuntzek leksikoet subjetibotasunean eragiten dute. Izugarri pila. Izena jartzen diogun gauzan, ez da bakarrekan izena dunak badala, baizik eta hori izena adierazlea izango litzake, izenari ematen diogun adierak egiten du edo gorpuzten du den hori. Eta gauzatzuk disputan daudela iruitza zait, edo leian. Zeatikan, bueno, gero ekarkoet igual, aditu batzuk diote, eta asko gustatzen zait, erresistentziarako leksikoak lapurtu indizkiguela. Adibidez, Ayusok nola erabiltzen duen askatasuna, edo EAJak nola erabiltzen duen auzolana.
adibidez. Orduan, disputan daude, seguriak dia. Ze, ez dugu erabiliko ia gehiago auzolana? Ba ez, ba erabilingo dugu. Eta esango dugu, auzolana zuria kakasarran urrungua, aurrea. Eta leksikoak berreskuratu behar dira eta disputatu behar dira eta behar dira erabili. Edo eskubide hitzaren, bueno, en fin, beste kontutako meri bada. Eta horretik problematizatu behar ditugu hitzak. Eta batzutan galdetu behar da, zuk hau esatezunean, bueno, justizia soziala barne, zuk hau esatezunean, zen nahi dezu esan? Eta dantzan ibiliko geha, edo zalantzan horranari hor nire beste bandasonerako, dantza zalantza ite unian, aldaktze unian, kantan iruitz ezait, bueno, zora garrila. Eta gero, transgresioa bera izan da baitua. Bada oli buru bat jartzeuna, izan buru bat duna gazteleraz, uste argentinar bat egitatze gula baitare, la rebeldia se konbiortio de derechas, eta transgresioa ere. Badirudi mugak transgreditzen dianak, askotan diala, ez modu desiragarri batian behintzat guretzat. Bueno, hemen kolektizatu ditut dana. Eta orduan gehiagitan transgresioa edo eraldaketa, edo transformazioan gaztelera zabiltzean ean, batzutan jetiet, bell hooksek batzutan liburuan zehar erabiltzeu subertsio. Ta iruitze zait horregatik subertsioa ardatz, beste indar bat ematen diola transgresioari subertsioak, ze subertsioak esan nahi du status quoa zalantzan jarri eta gaina hori iraultzeko estrategiak kolektiboki martxan jarri. Ta horrek gehiago mentzitzen hau. Eta gero haunek kezkatik ekarri dugu hau, hainbat ikerketek erakutsi due irakasle gaiengan intsumisoak diren ekintzak edo pentsamenduak gero eta urriagoak diala. Bueno, gizartearen isla bada. Eta bueno, baino ikerketa batzu gaina dauden oso gogorrak entzitezkidana, bat Zaragozan zeon eta bueno, ikasle talde bat unibertsitatean lehen hezkuntzako irakasle izateko prestatzen ari ziala, hainbat barrabaskeri itezieten klasian irakasleak eta ez zuen ezer esaten. Eta injustuak zian pila bat, irainak barne. Osa, ikerketan barruan, eta ez zuen ezer esaten. Zezu, noiz galdu da, edo lapurtu da, baitu da, intsumiso izate hori. Zeatik anau batez ere, ba, etorkizun posible desiragarriak amesteko, edo Federitxik esaten bezala, haure bai euskarak arreta eskarrak, mundua berriz liluratzeko, lilura hitza, zora garraia irutze zait. Gaitasuna berreskuratu, behar dalako, eta hortako, genealogia behar da, politizazio pedagogiko prozesu kolektibuenak eta hezkuntza politikotik ulertu ala dalako, ze badao genealogia. Adiez, Adrian Apuigros, lehen aipatueten pedagoguak, 8 tomo bildu ditu Argentinako eskoletan 1880-tik ustetazteala eondian proposamen subertsioekin. Badago, kontua da ez dakizkigula, zertik ez dakizkigu, propillo, normalian, ala izatea. Zeatikan ikusten dalako, askotan horro behotea, pedagogia mota hau edo hau, honek tradizionala erabiltzeu. Berritzaileak erabili berdia, eta nien bentzatzen. Eta zer da tradizio eta zer da berri? Ze tradizio baldin bada, Urizpi Aizpak edo Elbira Zipitria, bere keri eta tasunekin, esatezu, ba igual, txarra, etzan. Eta hemen, nire laguna Belenek, telebizioan adegoan fin, baina zer da zeizei zen buruan tajartzu, erantzunkidetasuna eta kompromiso soziala, Boston pestako hitzak. Hemen Donna Haraway ekarrikoet, baita ere pentsamendu ekofeminista nola ekartzen asko gustatzen zait, meak esateu ingelesezko responsibility, pronunciation, dala ability to respond. Zuk eta erantzunkizunekin jolas hori indaiteke, dala erantzunteko gaitasuna dezula sentitzen dezun horrekiko komprometitzen ge. Hau da, nik baldin badakit, zeo zei, erantzuteko gaina izela, iningoet. Bestela ez detingo. Eta
zeozerri erantzun alizateko, gu konturatu inbergeala, hor erantzuteko zeozer da, hola. Eta hor sartzen da baita ere irakasleen kontzientziazioa, gero horri ekarriko deula. Eta euskerak badu, zorionez, erantzun kidetasun. Hau da, ez da bakarrikan erantzuteko gaitasuna baizik eta da, erantzuteko gaitasun kolektiboa. Eta horrek beste huelta bat ematen jo, egun nahi iruditza zait. Eta orduan, erantzuteko gaitasun kolektiboa dugula uste edo sinesten dugunarekiko konprometituko gea. Eta zer ikusteko, zer erantzuteko gai ikuste gea, zertarako eta zergatik. Eta danak batea pentsatu behar dugu, edo aldan jende gehienak, ze bakarrik ezin da. Eta hemen norak ekartzezun, nik ere ekartzet, mundua pertsona bakarrak aldatu dezakelaren falazia. Nik falazia, bai. Eta da, txaskarrillo. Lehengo batean, idatzi ziaten divulgazio aldizkari batetik, The Conversation izan hau, baina espainola da, eta esan ziaten, Amaia, irakurri dugu zure tesian zati bat, eta pentsatu dugu, idatzi zakezula artikulu bat, eta izenako gala, bueno, izena, izenburu bezala, proposatzen dizugu, puede un profesor cambiar el mundo? Eta nik erantzun nun, no. A ver, eta bueno, eta esan nuen, si eso profesora, baina esan tampoco. Orduan, esan nuen, eta nik esaten nien, horrek bi arrisku dazka, bata da, bueno, hola esan, nahiko mierda badao mundu hontan, pertsona bakar bate bere gain hartzeko, eta gorputz horrek bizi berdun, katarsia, izan behar du impresionantia. Hori alde batetik, eta gero beste alde batetik, eta hemen pentsamendu niretzako oksigentala da hoatzian. Pertsona baten desiran arrabera ezin da mundu aldatu. Hori fasista da, eta koloniala, eta dana batea elkarrekin dantzan. Erantzute nion, akaso pertsona talde batek elkarrekin behaien auzuan edo komunidadean artikulatuta mundu posible desiragarri berriak amestu eta horren aldeko ekintzak egin ditzazkete. Eta hor topena ho, zurekin, baina mundu aldatu, irutze zait, aber mesedez, egunon. Orduan, disputa horren barruan, erantzunkide eta zon, osea, erantzunkide edo erantzule hitza eta konpromiso hitzaren artean, nik kezka handia nun. Zeratik ikusten nun lako, erabiltze zialako, eusen moduta, sortziron mila adiera desberdinakin, eta hor, bueno, hemen ikusiko zuen bezala, hemen gure keriak eta tasunak, ingelesez dago artikulua, sujeto bibliometriko neoliberal, ez da joe. Bueno, guri tesia ebaluatzen digue normalian, ite ditugu publikazioan bueltan, publikazioak ingelesez zite balin baitugu, gehiago balin joe, normalian alda izatea. Eta ez hori bakarrik, euskera zite balin baitugu publikazioak, batzutan ez due bali jo, Innobasquek ere ez. Zaten zuen, bueno, en fin. Hemen beste minen kolektibizazio eta iraultza aukera bat. Orduan, bueno, esan zen, bueno, aukera aprotxatuko dugu behintzat, eta guk ze, nik inuna izan zen, bueno, guk social responsibility eta commitment bezala itzuli, eta ikusi munduan zehar nola eta zeinek erabiltzezun, eta zertako. Ze, eta, bueno, bost kontinentetako artikuluak jaso genitun, ni irakurtzeko gai nintzen hizkuntzetan, euskeraz, etxon bat ere, nik ekarri nun hau. Ze hau akademian, osea jarrertzen Google Akademikoan agertu behar zuten, noski. Gazteleraz, inglesez eta portugesakin miniatara ditu nintzen, baina gero bertan bera gehatu zen, nire ez jakintasun izugarraia gatik. Eta orduan esate gendun, zerri eta nola erantzun erabiltze zen. Eta orduan ikusi gendun, alde batetik, eta honek asko kezkatu gintun, OCDE hasi zen erabiltzen, egin batian, OCDE da PISA azterketak eta gestionatzaituna, hau guztia zizan, 80. hamarkadan senior batzuk erabakizuelako ekonomiako foro mundial batian, zeatik hezkuntza ez deu bilakatzen merkatu gai,
Venga, aurrea, hor diru asko dago. Venga, aurrea. Ordun, eta OCDEek azkenaldian irakasle identitatearen eta irakaslearen arduraren gaineko ikerketa pila bat eta kongresu pila bat eta antolatu ditu. Tamen, eta gero horlako ulerkerak zeuden, noski horiek individualizatuak zian, eta gero zeuden beste batzuk, justizia sozialarekin eta aktivismoarekiko konpromiso sozialarekin lotutakoak. Eta esan gendun, bale, orduan adiera disputan da. Orduan jasoko ditugu hauek nuen erabiltzean, hauek nola erabiltzean, eta hauetatik ikasingo deu, eta hauek ingo ditugu salatu. Eta orduan batez ere irakasle lanbiderekin nola lotzezan, irakasle prestakuntza programetan nola erabiltzezan, eta testu inguru soziopolitikoarekin politikoaren kontzientzian irakasleen lankidetzan eta militantziarekin, aktivismoarekin nola gauzatzezan. Eta hiru ondorio nagusi jaso genitun. Batetik eduki eta jakintza pedagogiaren ezagutza falta. Batez ere irakasle formakuntza programetan. Orokorrian. Kuso kurietu ez ditzegun, kuriosia de bezala, erantzunkidetasun soziala, adibidez, Txinan lotze zuen lanbidea ez ustearekin. Ze omen dago izugarrizko problematika, lehenengo urtean jardunian dauden irakasleak lanbidea utzi itegulako gainzama dalata. Eta gobernuak izugarrizko dirutza inbertitzeu programakiten bakarrekan lana ez usteko. Tenun. Mundu bat iriki zitzaian hor, ezautzen una, eta gero zauden ba, beste batzuk gureakiko hurbilagoak zianak, eta hoi eutxi ganien. Eta hor dun, oso gutxitan hartzen dan kontua da, justizia sozialarekiko erantzunkizun eta konpromiso soziala, eta ikuste gendun batzutan agertzen zala, baino inoiz etzan irakasgai tronkala. Aukera gaia bazan, master bat aparte egiteko master bat bazan, ikastaruak bazeuden munduan zehar askotariko lekutan, baina inoiz ez zen trokala. Eta gero, jaso izan genitunean ikasleen bizipenak, ikasleen norbanakoen eskubideekiko eta ongizatearekiko erantzunkizunarekiko egokitzapen individualetan kokatzen zuen, hau da, ni naiz, nire konpromisoa da, nire ikasgelan dauden ikasle norbanako bakoitzaren ongizatea bermatzia. Eta hortako nik ingoitut ekintza individualak ikasle bakoitzarekiko. Hor kokatzezan. Eta hori, horri guk deitzei hau olarru handria. Osea, ikasgelan ohikua. Zuzea olarrua eta zure erruak intzabiltza aldezun guztia hartatzen, aldezun bezala oporrak iristeko desiatzen askotan. Eta gero, baina hori, zapalkuntza egituran problematizazio etzan askotan gertatzen. Hau da, nire ikasle batek egokitzapen bat berbadu, ez dakit, edo nik guzti hori bat, nire ikasle neskak, ez duela parte hartzen gelan, nire autokurrikular guztietan dauden adibide guztiak gizonak dialako, zein berdet, estrategia pedagogiko, estrategia, txosten bat idatzi ikasle neska bakoitzarekiko ez du nahikoa parte hartzen. Minen kolektibizazio bat, eta igual esku hartza mankomu bat, asko zer, erabilgarri jo izango gala, iruitza zaigu. Eta gero bestalde batetik anegoa ikusten gandu, ikerketa batzuek azalaratzen zutela nola egin ziteken hori. Irakasleon formakuntzako kurrikulum eta metodologietan. Eta ikusten gandu, ateratzen zian pedagoguak ziala Freire eta Hux. Munduan zehar. Urrun kurrikulumaren dekolonizazioa agertzen zen, irakasle ikerlari begira da nola garatu, Giruxek eta Grantxik ere esaten duete, transformatif edo organik intelektual bezala, hau da irakaslea ez tekniko ejekutore bezala programazio batena, baizik eta sortzaile eraldatzaile bere horretan. Gero, pentsamendu kritikoan analizientan ekartza zuen behuks, hori ere euskeratu daitekela, Amaia Paulaza. Eta gero horretarako irakasleren eta danak jartze zuen jomugan metodologia guztioitan irakaslearen posizionamendua landu behar zala. Justizia sozialarekiko jakintzak eta genealogia egin behar zala, etzala berria, zorionez eta gero oain urrungoan dator, jakintza pila bat dago, batzuek deitzaio borrokatik jaiotako jakintza, Maria Paula Menezesek ekarrizun, beha mozamikekoa da, beha kasatezion, gaztelerara itzulizan, konozimiento nazido de la lucha.
gabilelako gaude inzekin. Ordun, eta nora kartasun bezala, teoria eta praktikaren arteko uztarketan egin praktikaldietan. Ba, hezkuntza komunitateen bitartez edo ikusi nola praktiketako momentua izan oso momentu garrantzitsua irakasleen formakuntzan praxia gauzatzeko. Ze gertatzen da, hau nola teorizatu dezaket, pentsatu elkarrekin. Eta unibertsitateen autopedagogiko eta metodologikoek eragin zuzena zutela. Hau, Bell Hooksek ere hemen, bueno, esaten du. Gero beste kontuak, agentziaren galera edo etorkizun edo eragiteko gaitasuna deularen ustearen galera, eta hemen loratze espazioak, guneak, ez dakit, hemen izulpen kolektiboak oesten dira, norak erabiltzen du ezigune hitza, asko gustatzen zait, orduan igual loratze gune, espazio baino, bueno, egingo dugu tertulia gero. Orduan, ikusten nahi ginen azan, justizia sozialaren aldeko konpromisoa hartzen zuten irakasleak erresistentzian eraikitzen dutela beraien posizionamendua. Osa, galdetze zitzaienean, zu zeatik zea irakasle, eta esate zuen, mundua eraldatzeko. Edo justizia soziala bilatzeko irutze zaitelako eskoletak egin dezakedala. Eta orduan, lanbidea bera ulerkera guztia eraikitze zuen horren barruan. Hau da, bai, konpromisuaren eraikuntza, ba, niz zertarako formatzen naiz, nola formatzen naiz, nola sortzaitu taliantzat, zeinekin biltzen naiz, zeinekin ez, zeatik, ni naizelako irakasle ontako. Eta bazekien bakarrik ezintzala. Eta baita ere esaten zuen, eta azpimarratzen zuen, injustizien itxutasuna ekidin egin behartzala. Tau guri tesien agertzen nahi zaigu gehiagitan, hau da, nik galdetu igual, eta nola iten dezu, nik danak berdin tratatzen ditut. Edo, nik ez dut koloreik ikusten. Ez zu, hori da, itxutasuna. Zuk ez dezu ikusiko, gainontzeko danak bai, eta zapalkuntza ardatz bat sortzeunez horrek, ba igual erreparatu inberko genioke. Gero asko, tamen, atea da, militanteak eta aktivistak dira berez. Betiko laura, betiko lekutan, ba hoxe. Eta ordun, eta zein da askotan militante edo aktivista kontziente dana zapalkuntza bat edo beak bizi dula, edo bere inguruan gertatzen dala. Badaki, eta badaki ez dala naturala edo esentziala zapalkuntza hori, badaki egitura batek, botere harreman batek ardazteula. Ze, klaro, zuk pentsatzen bali mazu, naturala dala edo esentzialista dala, kar, ezin dezu ezer egin. Zer, klaro, ezke gola da, amaitu. Baina zuk pentsatzen zuen, bale, agola da, baina negatik eta negatik eta negatik. Ah, bale, orduan, kaso zeo zein genezake. Eta, gainera, zapalkuntzen intersekzioak loratze espazioak edo guneak dira. Hau da, zapalkuntza ardatz bat baino gehiago gorpuzten zutenak autokurrikulum eta metodologiko iraultzaileagoak egiten zituzten. Osea, eta horregatik loratze espazioak, hau da, intersekzioen gurutzaketak loratze guneak edo espazioak sortzen ditu. O hala ikusten genuen behintzat. Orduan, hori eta hori aukera bada zeatik. Askotan bizi izan du deu eta hemen, bueno, hemen Loreak eta Idurrek triku esnatu dan ikartze zuen loratze espazio bat gehiago gehitu daitezke. Eta borroketatik jaiotako jakintza daukate eta gaina borroka bat baino gehiagotatik dauden jakintzak dauzkate. Eta ze ikustezan, eta genealogiaren jabetza izaten dute normalian. Hau da, ez dala momentuko, eta Hooksek bai ekartzen du, momentu batian ez dakit liburu hontan, edo pensamiento kritikon ordu dakat, ekartzen du, nola esaten duen, ismo bat izateak ez dakar horrekiko jabetza eta praktika, eta ikusten egiten zian. Asko behaien burua feministatzat daukate, eta hori lorpen handia da, baina zuk zure burua feminista izate utxak ez dakar horrekiko koherentea den praktika pedagogiko bat, bere hortan. Baina ikusten egianan arabera,
jendezko guzti du baietz. Eta horrek hori ordun etzea jabe. Zara, baina jabe, oraindik ez. Eta normalean nola sistemaren aurkako erkintzetan parte hartzen duten militantiak dialako badakien un dauden sisteman zirrikituak. Working the cracks esate zioen estatu batutan eta working erabiltzeanean lana bezala erabiltzea, baino nei oso 80garren hamarkada, 70-80garren hamarkadako disko estatu batuar hortan bat dantza nahi izanean esate zioen working on it. Work on it. Ta zu dantzan, mugimendua zabaltzen. Orduan hori gehiago gustatzen zait euskarara ekarri beharko bagenu. Ta orduan zirrikituetan lanean baino zirrikituetan dantzan poetikoki ere iruditzen zait beste izan dezakela eta jakintza hauek elkarrenatu iteia. Osea, kontrabandoa da oinarri. Zuk ze itezu hau gertatzen zaizunean, nik hau ta funtzionatzeu esan. Ta hiru ardatzetan kokatzen zuen jakintza hori. Baten baten, sistemaren zirrikituak ezagutzen dituzte eta hauetan non zabaldu, badibidez gure ikasle batzuk, gomendan nik euki ditut ikasleak, papelak gabiak, eta ba, zuk baldin bada zabiltza, mugimendu antiarrazistan, bakizu eskolan erroldatu ditzazkezula. Eta erroldak bakarrik ematen ditula, ba, ambulatu joa, adibidez. Baina hori zein edaki, dabilenak. Edo nire ikaslea testu inguru honetan baldin badao, kezkatu ze mugimendu honetan zen beste pertsona dabilen, eta behiekin aliantza sortu. Ze, zorionez, ez dakigu dana, baina jendia badaki gauzak dakizkina. Orduan. Edo, gero, aktibazio politiko kolektiboaren gaineko jakintza, nola kolektizatu, nola ansambladak antolatu, nola gertatzen dan, nola artikulatzen dian mugimendu sozialak, eta hori bigarrenakin. Hoiekiko jakintza, orduan, bakizu bakarrik ez dakizula, orduan bestiakin aztezea, eta nola elkartzea bestiakin, ba, igual batzak, man, nik usteet, aurrenak kafe bat egon berdula tarteko, ze kafiak eta pasta egualin badaude, ja beste leku batetik anaztezea, benga, aurrea, adibidez. Eta gero, justizia sozialarekiko bideratutako konpromisoaz duten, edo duten irakasleak elkarrekin ehuntzen diala. Osa, ez da identitate bat, da posizionamendu kolektibo bat. Ta gaina, aitortua, hau da, elkarrizketetan eta agertua, ba ez, nik hau ikasi nun honekin. Ni ontaz konturatu nintzen honekin ontan. Jo, ni ontazen nintzaken konturatuko hau ikusi edo biziko espanu. Eta hori ona da, ze horrek esan nahi du, elkarrekin jartzen baldin bagea iruditeri askotarikoko irakasleak dantzan, ingelesez reshaping, ez da zaio, birformatu edo bir egitzer, gorpuzten garela, bir, onbitu, bir gorpuztu, garela elkarrekin. Eta gero, subalternitateen arteko leia beharrian aliantzak. Ta irutze zait, hau, atrebentzia oso zebai, honea ekarri beharko genukelako gure burua. Gero, arratzaldeako hau ekartzet, ze juksek ekartzeu, esanguratsua da bai ere hemen kolektibitate arrazilizatuen presentzia ez dela oso haundila izaten nahi, eta gehiago esanguratsua irutze zait. Eta hemen ekarrekoet El Diario Basko. Bueno, El Diario Baskoko hezkuntza atala zoragarria da, eta komentailuak bueno, bat batek ikertu nahiko balitu ni zugarri pila postuko nintzake. Igual beste un, bai. Zeatikan, bueno, daki gudanak euskal hezkuntza sistema porrota, pisak esan dulako, bien. Ta ze, batez ere, begirada espainolak, nun jartzen du porrotorren jomuga, deereduan, eta migrazio prozesua bizi duten aurrak, edo bizi dutenan seme alabak. Hor, aliantza bat gertatu behar du. Eta segregatuta baldin badaude, komuna ez da sortuko. Hor, botatzen, boom. Ze subalternitaten arteko leia, hori ekarrizun, bueno, Carla Alonzi, feminista
italiar estatu batuar, 70. hamarkadako feminismo, diferentziaren feminismoan, egizatzen, Hegelen pentsamenduan baseola beretzako zerrekitu bat. Eta zala, esklabu jabe paradigma. Eta bak, esklabu esklabu jabe paradigman guk beste inberdeu suntxitu. Baina batzutan bestea guregan ere badago. Eta orduan, intersekzionalitateetan ere konturatu bergara guk dazkaula privilegioak eta zapalkuntzak. Eta guk bizi ditugula biak. Eta orduan, subalternitatean baldin bagaude, hobeto dala subalternitateen artean aliantza sortu, jabe, hola jabe komunari edu esaten dio, esaten, jaunda jabe pentsamendua. Aurreiteko aukera gehiokitzia dazkaulako. Orduan, hezkuntza komunitatean gertatu behar da bai edo bai, eta herrigintza ardatz izan da. Eta subalternidaden arteko aliantzarekin, baina karretu sortzen mila eta gozten gauza, triku esnatu da ikusi gendun, eta zeatik anezate de, wau, guain behitzen ege ondo nola in, eta nola ez, hau da, asko problematizatu beharreko kontua, eta jende asko elkarrekin pentsatu beharreko kontua. Ikerketan edo elkarrizketak eta galdetegiak pase izan ditugunetan ikusi dugu euskaldun hoi gehiena erantzutia kostatzen zaigun galdera dela arraza. Aldea hondiakin, bet gu galdetegi guztietan dakago aukera ezten nahi galdera hau erantzun gehiena eta galdetze dugu erlijioa, klasea, generoa da gehiena. Ezten nahi galdera hau erantzun gehienetan borobildu dana. Unibertsitatean, eskoletan, gauza gertatzen zaizkigu. Ingeniziake kolektiboki eutxi. Normalian hobeto izatea, bestela zail xamarra izatea, kontua. 10 minutu bukatu da. Barkau, ez, hemen bakarrikan zan, egokitu beharrean, gauzetara egokitu esaten digu, etorkizunetekarako erronketara egokitu. Zeatikan egokitu behar dugu, guretzako desiragarriak ez dian etorkizun batzuta. Nik egokitu ez den nahien, igual elkarrekin eraldatu ingen ezake. Hau da, batzuta madiru edo adimen artifizialak mugatuko du, hori erabaki bada, zeatik. Egokitu da erabili nahi deun hitza. Benetan egokitu, igual subertitu edo transgreditu da, zenbait gauzetan da batez ere hezkuntzan. Eta noski beti besteekin eta komunean. Eta hona hau ingoet saltau. Bai. Batez ere hori ikusteko posizionamendua garrantzia zekala, eta ekintzaguneak ere pasen garrantzia zekala. Hau da, irakaslei galdetzen dionean, ze praktika pedagogiko dituzu, pedagogiko eramate dituzu aurrea, zure erantzunkizun sozialari erantzuteko, eta batzuk danak kokatzen dituek gelan, beste batzuk eskolan ere batzuk kokatzen dituzte, eta beste batzuk komunitatearekin harremanean ere. Eta orduan horrei eustia gomendatzen da, eta beste alde batetikan, posizionamenduan kontzientzia politikoa edukitzeak beti egiten du garapen prozesu bat, baino kontzientzia konturatzia zuk keriak eta tosunak biak gorbustan dituzula, hor gortatze omen da loratzea, eta udazkena. Orduan, gure sustraiak ilunpean daudelako elikatzen gaituen lurrean, hau, Ursula Kaleguinekar da, Maia Paula esak itzulizun, gaina, haupa. Oian itzen mundua, liburua, eta hemen, nundago, itxaso, itxasok esatezun, itxasok intzian nahi kontrabandua oposaketetako programazio didatikoak nola idatzi, eskerrik asko. Eta behak esatezun, gu sortu gineren borberetik sortuko dira besteak, erabiltzezun itxasok, baitare. Alde batetikan, kulpatik ardurara, eta hemen kulpa nola erabiltzean, judeokristauak kulpa da nahi ez deun hori, edo gu korpuzte deun gauza bat, baina suposatzen da ezin dana, ite duenean sentitzen duen eta blonkeatian emozio horrible hori da, horretik gomendioa, besarkatu. Besarkatu, kontra esana, besarkatu. Eta gero pentsatu, erroetatik, tego, tamen, euskeran beste hitz, zoragarri bat, errok, dula, errok, erroa, raiz, esango genduken hori, eta erroetatik, tamen, Dona Jarauen pentsamendu tentakularrak harrita, erroak, txibiarroak dazkanak. Bi gauzak, errotik eta erro guztiak hartzen,
lokatzetan neon guk dazkaukeriak eta tasunak, tau lantaldian sortu dugu, gak lantaldea, hemen dago hasier. Zeatikan gure bastarrak arakatzeko, eta horre maginak ite zegoen baita ere gonbita, Lizipe salian, zeatikan elkarrekin ere ikitzek balin bagabiltza horregatik gaudelako aintzikin. Ze gaude, nahi edo ez lokatzetan gaude. Gorputza jartzen dugu, mundu sistema injustu hontan, orduan gaude, oain, kontua da. Ze ite deu honekin, orduan, lokatzetan egotea, errealitatearen konplexutasuna ezagutu eta bertan kokatzea da. Lokatzetan gaudenean guztikin zen gara, besteekin, aukera berriak ere egitzeko. Lokatzetan gaudenean badakigu arazoaren zikinak, guri eragiteaz gain, guk geuk ere sortzen degula. Eta hor da, subjetibotasuna guri nola eragiten dugu. Eta lokatzetan gaude. Eta hor, galdera zan, bertan eraltzeko konpromiso hartu nahi aldeu. Horri eusteko pasiorik jakiminik bal daukagu. Hor, juk sekarrita. Eta hor, lasi, barkau, luzatu inaiz.